gaur desafio hau onartzea, bazen nahiko desafio, naiz irabazi edo naiz galdu, enaiz jarriko serio, herriarresiko bikote honi, pixkat laguntzen badio. Gosek ebaitan eon, noiz afalduko zai, noiz afalduko zai, tripea bete eta gelditu naiz lasai, oain kantau egin behar ta nerbiok etxai, izango tegea hau berotzeko gai, eta bide batez lau poltsiku ere bai, eta bide batez lau poltsiku ere bai. Earki asko pasatu dugu, afaleta kafe garai, eta holaxe jarraitze hori, guk besterik ez dugu nahi, desafioa baldin bada hau, serio jar gaitezen ai, ostik hartzeko pronto garegu, ta emateko ere bai. Gabon gabiri ta inguruei, bai ezagun ta bai lagun, inoiz soberan nola ez dagon, horren beste elkartasun. Gaur nahi genuke Jatxenen eta Estebanen alde jardun, ostegun gizen ostiral plakota dudakoak zapatun. Gure egun atzozan baino, ia asmatzen dugu. Gure egun atzozan baino, ia asmatzen dugu. Gure zezen kontuak behar dira buka, denak antxe dabiltza, gaina moskortuta, arro haize batekin han inguratuta, ze balienteak diran sokara lotuta, ze balienteak diran sokara lotuta. Sokan lotuagatik bada nahiko pista, nahi bazu izan zaite txoroa artista, nahi bazu izan zaite kirolda ziklista, baina gure etxean ez animalista, baina gure etxean ez animalista. Burruka egiteko gaur egun honena, naiz ta sortu daitezken hamaika problema, burrukatzeko badet nahikoak hemena, eta altxatu bedi hemen nahi duena. Beildurre ematezu hola beidatuta, Ba, pentsa ez nagola hemen muturtuta, pozik egoten naiz ni gintonik hartuta,
ez nazu ezagutzen gorka zerretuta. Hemen izan zinela ia 100 urte. Barkatu baina gaizki konta dituzute. Hain zaharra naizenik ez zazula uste, ta oraindik badaukat 11 bertute. Ordutik zertan egin dezuzuk mejora. Hori beste nonbaiten galdeu beharko da. Gauza da egin dudalanik kilotan gora. Gainontzean gauza asko egin diota proba. Beñat hartuko nike bire patxarea. Hortatik ezago osatu gabea. Bakoitzetik bestera dagoen aldea, iretzat leku horra ez aldautarea. Atzo ere parrandan ibilita zaude. Zu nondik egin zera egiaren jabe. Sagardotegi baten biok parez pare. Oraindik parranda honenak iristeko daude. Maiz egin aldizute hartuan txistea. Bakarrik falta hiltzen horretan astea. Erderak egin adit nei kriston pakea. Okaltea, danok parre egin da denontzat pakea. Inoiz jaso aldezu merezi adina. Batzutan jasotzeak ematen du mina, baino altxatzeko ere badaukago grina, okerrena bai dugu nahi eta ezina. Oraindik zera mutiko gaztea. Guriretza juaztu zahartzen astea. Aguro pasatzen da eguna astea. Akordatzeako guke dugu desgaztea. Oraindik badezu zer mejoratua. Margena oraindik badet barruan sartua. Nahiko asti badaukat patxadaz hartua. Denontzako onena dadila patua. Zuetzinak
jaioko sagardotegia. Ohartu haiik esandean aberian, ja 22 urte entzuizak agian, ta lasei nahian lasai gabirian. Txotxa irekitzeko mutila proposa. Atzetik baldin baden talde bat karroza, basoa gora altxa eta urrun lotxa, alaxe nahi nuken nik urteetan goza. Bertso saiotan ez zaigu falta, konturik eta marmarrik, beraien ustez naizta ez duten, kantatuko bertso txarrik. Gaur egunean hitz joko batek ez daukalako indarrik. Bersoa zeinen gauz eskasa dan txistearekin bakarrik. Nunbait txisteak egiten dizu, belarri iskinan mina, nere ustetan txistea daba, tagon bersorik handina, tan nahiko txukun aritu dira, naiz eta ez ni adina, asko zokerro izango gendun, zer horri hasi bazina. Kartera ez dago bero, taunditzerik ez espero, lehendabiziko bota ditzagun, bakoitzak 30 euro. Harri kupel bat lodia, herriko plazan aste bururo egin sagardotegia. Eskatzea da onena, beti ministro gelkitzen dute diru kopuru gehiena. Jatxeni ez dio importa, baietz diru pila bota, ta striptease bat egin dezala barra gainera igota.
kaixa zenbat mota, goiko kajeroa oztu dezagun, kamararik ez dagota. Sagardo stripteasera, betetzen joan kartera, ta ministroa azalduko da, eta dirua atera. Atzo sagardotegia, gero Tolosa partia, jatxeneko lagastatutzen dugu bilduta. Aratzi begira adi, 10 euro jarri garbi, eta pixua asmatzen do nahi pare bat muixu opari. Kantatzen, eta jende dena lotzen, Santa ezkian adina diru, ez baita ezertan lortzen. Pentsatzean, jarri naiz gaizto antzean, lapurreta bat egingo aldegu, ertzain beraren etxean. Biltzeko hemen nola aukera on bat baden, zuen historia kontazazue Telecincoko Salvamen. Bombazoa ematera noa, diru iturri sanoa, ta santikutzen jarri liteke undoko kasinoa. Elkartasunez aritzea, eta bi herri lotzea, ez dakit ideia ona degun, katalanei eskatzea.
ura berriz iristea. Zer da papela, imprenta baten horrela, txeke batzuek falsifikatu luziortuak bezala. Hainbat batu, tanai adina zenbatu, hijito gehien duten bezala, insolvente deklaratu. Zait unean izan behar dut xumean, behingoagatik saldu beharko den nere BMW-a. Azpeitiar gisa rotu zaigu Gabiriko alkatea. Ministro bere aitira, BMW-an segida, horren kotxea saldu ezkero galtzen atera. Eta kartzela joan ezkero bogaioa